Kaixo, ongietorriak Aiaraldea edabideak antolatutako lehenengo berbaldiak saiora. Ikus dezakezuenez Aiaraldea ekintzen faktorian gaude. Eta bueno, baliatuko dugu espazio hau, guregana gizartean dauden eztabaidak tratatzeko. Eta gaurko egunean, estreinaldian, pilpilian dagoen gaia ekarriko dugu gurera, eta hori da kultura. Zehazki kultura, pandemia eta COVID-19 izandako eragina kulturan, eta ez bakarrik virusak, baizik eta politika publikoak eta oro har kulturaren kontsumo ereduei buruz. Horretarako 3 gonbidatu ditugu, 3 eskualdekoak. Alde batetik daukagu Nerea Iglesias Lili, bera antzerki gintzan eta musikan dabil. Nerea, aipatuko diguzu apurtxo bat zeintzuk diren zure proiektuak une hauetan? Kaixo, arrastion, lehenengo eta behin. Nire kasuan musikari eta antzerkilari txikia naiz, eta orain Maria Estamur proiektua lan egiten dut, bertan antzerkia, musika eta dantza inklusiboa lantzen da, eta nire rola batez izan da piano eta melodika sorkuntza batzuk egin ditut, eta era berean antzerkilari lanak egiten ditut. Eta oaintze ere banabil, justo bihar hemen faktorian izango gara, Ainuarekin batera, Ainuak idotzi zuen poesia zehaurien nukendu Xabier Leteren Arrastuan liburua, eta bere liburutik tiraka musika, piano sorkuntza batzu egin dituen, eta biak dira orain eskutatian ditudan proiektuak. Ederto, minezket, Nerea. Bestetik daukagu Egoitz Palacios, Egoitz soinu teknikaria da, baina horrez gain, badauka zer esanik ere Amurrioko musika giroan, ezta? Bai, lehenik eta behin arratsaldeon eta eskerrik asko gonbideagatik, plazer bat da hemen egotea. Soinu teknikaria naiz, antxokietan lan egiten dut, eta baita ikusentzunezko teknikaria ere. Eta gero, Amurrioko Burubioko Kultura Elkarteko kidea naiz baita ere. Bai. Eta azkenik Pedro Ignacio Adrian daukagu, bera da Laudioko musika bandaren zuzendaria, baina, Pedro, zuk azalduko diguzu beto, musika banda ez dela soilik, ez? Musika banda proiektu anitzagoa eta zabalagoa dela. Bai, hala zan, bintzak pandemia agertu arte. Oain proiekturik ez daukagu, saiatzeko aukaraik espaitik ematen. Musika eskola seko gelditu egin zen, joan den urtean, eta kurtsoa amaitzear dago, orduan ez da berriro martxan jarriko. Bestaldetik, batako zuzendaria naiz, zuk esan duzun moduen, eta, proiektu ugari nituen eta genituen, baina ere gelditu behar izan ziren, pandemia horrengatik, baina ez da dana pandemia horrengatik. Baizik eta jarri dizkiguten oztopoengatik. Eta saiatuko gara han gelditzen ziren proiektuak martxan jartzen edo hasten, eta haber posiblea den eta usten gaituzten. Eta lehenko eta behin, barkatuko da estazue, nire euskeragatik, aspaldi danik ez dut ez publiko baten aurrian euskeraz berritzen. Baina, zaiatuko nahi zon behitzen. Primera moldatzen zara, ez larritu. Zuzenean joango gara lehenengo galderara. Zer nolako eragina izan du pandemiak zuen esparrutan? Kasu batzuetan dira esparruan hitzak, kasu batzuetan bakarra, zure kasuan Nerea zein izan da egoera? Pandemiaren momentuaren arabera ezberdina izan da. Nire kasuan, adibidez, antzerki proiektuan hasi zen kale antzerki formatuan. Orduan, 2 pertsona izan da kale antzerki formatua, erraza egin zitzaigun udan hasi ginela bakaleratzea. Sin embargo, adibidez, taularatzeko antzoki baten edo banadalakoa horria zailtasunak nolabait hasi ziren. Gero ere, adibidez, Ainuarekin daukadan prozesuan, gubi lagun garela, ez garela ofizialki ezer, entzaiatzeko, batzeko eta gauzak egiteko adibidez gatza izan zen, nahiz eta azkenean trikimailuekin lortu genuen batzea eta geure proiektua
aurrera ateratzea. Gero, pandemian pandemia hasieran batez ere izan zen gogorra batez bezin elkarbanatzea sortzen dozuna edo joaten zaren egiten. Ederra izan zen, denbora izatea praktikatzeko, baina gero ezin elkarbanatze hori denboran zehar, hori latza edo alderik gogorrena da, ez? Eta gero azken finean, lan baldintzengatik sorkuntzan, estabilidade ekonomiko baren eza, ez? Hori oso potente izan zen, jende asko hilabeteka bizi da sorkuntzan, eta jende asko geratu zen sarbide ekonomikorik gabe, erterik edo alakorik gabe, bere baldintza, sektoreko baldintza batzuengatik, ez? Orduan zentzu horretan latza izan zen ere. Eta bidean zeuden sortzaile txikientzat ere, batez ben nahi dutenak bizi soilik sorkuntzatik, baita saia oso. Egoitz, zure kasuan, bi eremu ezberdinak dituzu, ez? Zure jarduera pribatua nolabait esatearren soinu teknikari moduan, eta bestetik, ekintza publikoa Burubio kulturgunean, ezta? Bai, nire Burubio ez da alderdi profesionalean sartzen, ez da, erabat esatearren. Nire eremu profesionalean dela teknikari bezala lan egitea, 7 hilabete eman nituen lan egin gabe, porque nik enpresa batean egiten dut, non udal ezberdinetarako lan egiten duen, hau da, subkontratazioaren bidez egiten dugu lan, eta antxoki gehienak itxi egin ziren, eta kontratuak eten ziren. Orduan, naiz eta nomina bat izan, estatuak horrela behartu zuelako alarmaren dekretuan, ezin izan genuen lanik egin. Baina gero badaude beste lankide batzuk, jirak egiten dituztenak eta barrekoak, kalean egiten dituztenak lan, hori badaramatela urte eta piko lan egin gabe. Eta gero, Burubion ez dugu apenas ezer egin, 2 bolo baino ez ditugu egin, porque hori ezjakintasuna oso handia izan da sektore honetan, ez? Aforoak murriztu behar izan dituzu, gero atxetik datorren prekarietate hori zer egingo duzu bultzatu, musikariei zer eskainiko diezu aforoain txikiekin, porque ez daukazu erakunde publiko bat atxean dirua eskaintzeko, orduan tesitura horretan egon ginen, barne eztabaidak esan genituen eta erabaki genuen gauza oso konkretu eta txikiak egitea. Pedro, zure kasuan aurreratu duzu ja apur bat, ez? Zein da zuen egoera? Bai, pandemia hasi zenean, danok egon ginen konfinatuak, bai? Konfinamendua geroztik, pentsatu genuen, posibila zela saiatzea, baina ez dana itxi zuten, lokalak itxi zuten, sartzeko inolako aukera barik. Orduan, horrek ze suposatzen zuen, hor sartutea, ez bakarrik ez saiatzea. Bere artxiboarekin ezin genuen behar egin, eta horre suposatzen zuen beste bandekin ohitura genuen banden arteko trukea egiten genuen lan, banden arteko partituren trukea posibilitateak ez izatea, eta orduan ondorioz artxiboa ez zen berritzen, ez da berritu, eta normala da berritzea. Gainera ordenadora aportu zen, ezin duzu sartu, ezin duzu ekosizelan dauen, eta temperatura dela eta aportu izan, eta oso latza egin zagu errekuperatzea, dandana errekuperatzea, dandana ez dugu errekuperatu, eta artxibo da, artxibo historiko, artxibo digitala, zein artxibo, paperezko artxiboa. Bestetik, harreman personalak, nireak esan dagoen moduen, ez bazara
elkar ganatzen, jendearen ez baduzu elkar bizitzen, ez baduzu zaiatzen, ez baduzu ezertarako elkartzen, ez? Ez biltzar edo batzar bat egiteko, ez? Orduan galtzen da razinoa, eta, bueno, batzuk hartu da hori beste bide bat, eta normala da. Eta hori da, igual gauzari txarrena. Eta bestetik, eta hori oso latza da, zeren guk sustatzen gara gure aktibitatea musika eskolan. Eta musika eskolatik ez da 2 urtetan edo 2 ikasturtetan musiko bat ere atera. Eta atera egozian mutil batzuk, neska mutil batzuk, ja jotzeko gai, ez? Eta hori galdu indira, eta ez dakigu barriro hartuko da horien aktibitatea. Eta horrek zupatzen du, bandaren biziraupena talka horrien egotia. Ez dakigu, nik ez dakit orain, ez dakigu zen egoratan gauzan, ez? Benetan, berriro elkartu arte ez dakigu. WhatsAppen bidez eta holan, bai, baina horrek ez du bizirek emoten. Zuke elkarren bizitza egin behar duzu, zeguak egiten den erlazioak eta olakoak, hori beharrezkoa dira olako talde baterako. Demagun, banda, jende ugari osatutako talde bat dala. Orduan, ez da maneiatzeko den talde errez bat, bueno, aleginak egingo du, baina galdu ditugu 2 urte. Eta 2 urte olako talde batian dira gehiegi. Bueno, aipatutako, pandemiari lotutako baldintzak ez ezik ere, nolabait egonda giroan prekarietatearen aipua, ez? Nolabait pandemiak sakondu du prekarietate horretan eta ja arazoa zen aurrekoa, edo pandemiak bestelako egoera bat sortu du? Zein da zuen diagnosia? Nire ustez, pandemiak azaleratu du aldez aurretik zegoen arazo bat. Hau da, nire ustez oraindik ere, jendarte bezala eta politika publikoetan, ez da ulertzen zer da kultura. Gure dotezan, nire orain eskatzen didazu definitzeko kultura eta egon gaitezke hemen labordu definitzeko zer da kultura. Baina, ez dago perspektiba kulturalik. Nire ustez, programatzerakoan, gauza asko diterakoan, ez daude gaineratuta gaur egungo paradigma kulturalean agerian egon beharko litzateken hainbat hausnarketa eta hainbat kontu. Ez da zaintzen bizitza kulturala. Ematen du badela tarteka programatzea eta jazta. Baina kultura ez da soilik hori. Da egunero elikatu beharko litzateken zerbait, azken finean. Egunez egun, gure dotezan, teknikari baten kasuan ez da bakarrik bere bolo eguna. Teknikaria entzaiora dator, teknikaria bere diseinuak egin behar ditu. Bere kasuan aztertu behar du zer nolako programazioa egin behar duen, zer nolako partiteroak behar dituen, zer nolako moldaketak egin behar dituen. Eta nire kasuan hainbeste, pila bat prozesu barnebiltzen ditu egunerokoak. Eta gainera kultura bada ere gu orain nola harremantzen ari garen hemen. Bada zerbait oso sakona, eta oraindik ere oso azaletik lantzen ari da, eta arazo struktural bat jartzen du mahai gainean. Eta niretzat jartzen du mahai gainean oinarrizko giza eskubideen, oinarrizkoen urraketa bat. Hau da, ez dela bermatzen kultura eta ez dela bermatzen sarbidea arteari. Eta hori herrikideen oinarrizko eskubide bat da. Orduan askotan, aspaldi hontan, babestu behar da kultura bai ala ez. Ez da galdera bat, ez erantzuna da bai. Osa, ni gaur txip horrekin entorren ez, askotan bai
politikamente korrekta edo lasaia, ez, beti justifikatzen burua eta gauza bat beste. Ez, eske kultura oinarrizko eskubide bat da, eta orduan eske ez dago galderarik aber aurrera atera behar denala ez. Eske aterra behar da, hor egon behar dalako, pilar bat da. Eta, bueno, gaur egungo egoeran, bai herri mailan eta maila handiago baten ere, islatzen du argi eta garbi, hori ez dagoela argi, nolabait. Orduan arazo estrukturala bat da, aspalditik datorrena, orain mai gainean jarri dana, eta gian jarri da mai gainean, nolabaiteko buelta potente bat emateko, eta ea, orain prekaridadearen, ez dakit, maila potente honetan, igual beste puntura batera iritzi gaitezke, baldin eta horretarako indarrak jarri nahi duten, ez? Batzuk hortik, goian. Egoitz, zure kasuan aipatu duzu prekarietatea bai zure lanpostuan, bai burubionez eskaini aldu zuen ereduari dagokionez, ezta? Bai, bueno, gure lanpostuan, aspalditik gure artean, teknikarion artean, jasotako edo izandako eztabaida bat izan da beti, porque, bueno, batzuk igual ez dakite nolakoa den gure lana, ez? Adibidez, zuk kontzertu batera zoaz, antzerki batetara, dantza emanaldi batetara, eta 15 minutu lehenago zoaz, emanaldia ikusten duzu eta etxera zoaz, baina jendeak, edo guk, denbora asko ematen dugu hori eskaini ahal izateko. Udaran adibidez, igual 20 ordu eman alditugu etxetik kanpo, 22, 3 kontzertu, erromeria, eta goizeko 9:00-etatik, hurrengo eguneko goizeko 8:00 arte. Eta hori ez da kontuan hartzen, eta gero soldatak ez dira horrekin konparatuta bat ere akordeak, eta hori lehendik ere bazegoen. Eta orain, imaginatzen dut, ez da asko berpiztu kulturako mundua, kontzertuen mundua, alik eta okerrago izango dela. Hori da nik uste dudan, abintzat. Eta gero taldeekin ere, hori, denok ikusten dugu, ez? Programatutako ekintzetan eta bar, taldeek katxe minimo bat eraman alizateko poltsikora, bi pase egin behar dituztela, hau da, bikoitza lan egin, eta horrelako gauzak teknikariak ere, hori, agentziek ere programatu gero, kantzelatu gero, programatu ere, gero pentsatu nola egingo dudan, ez jakintasuna oso handia izan da, ez da eman protokolo bat, ez da eman argibidereik, inongo argibidereik, eta orduan ez jakintasun horrek, eraman gaitu asko ere gehiago lan egitera, eta gutxiago kobratzera. Bueno, gutxiago ez, baina lan gehiago egin dugu soldata beraren truke. Eta lehen txikia zen soldata. Pedro, zure kasuan, aurretik sumatzen zenituen arazoak eta orain sakondu dira, edo beste eszenatoki berrian kokatu zen? Aurretik nituen arazoak pandemiak sakondu ditu. Hori esan beharrik ez dago. Baina gure arazoak estrukturalak dira. Ez dira, beti da nik, beti izan ditugu arazoak. Bata izan leke, badira ja daramatzagu urte batzuk, edo urte asko, urte batzuk udalarekin hitzarmen barik, hitzarmen edo konbenio barik. Horrek suposatzen du, aktibidade egonkorra eta kontinuada posibilitatea ez izatea. Orduan, zer gertatzen da? Konbenio barik, eskola barik, musika eskola barik, zeren hortik sortzen da arrobia, hori da arrobia bandarako. Antzoki barik, guk oin arte, udazkeneko eta neguko demoraliko kontzertuak ospatzen ditugu Elizan bertan. Elizak ez dauka akustikarik. Behar den akustikarik ez dauka akustikarik. Guretzako ez behintzak, koro batentzako igual bai, posible, igual ona da, inkluso. Baina egin dugu
hor gertatzen da, entzegutan lantzen dituzue gauza guztia, bitxikeriak eta olakoak ez dira entzuten edo galtzen dira. Eta penagarria da, oso penagarria. Eta bestetik, udarako udan egiten diren kontzerturako ere ez dago esparru bat, edo esparru egokia. Edo baldin badago, esaten dezute, jotzeko beste lekutan. Eta orain hasi dira sartzen eskua hor, jo behar duzu hemen, Plaza Alberto Zeron. Eta, zer gehiago. Lokalak, bueno, hogeita lau urtean zehar, bandak izan dituen lokalak, izan dira inor nahi ez zituenak. Ez dira izan egokiak musika praktikatzeko eta hitzeko. Eta orain ikusi egin da. Kontutan hartu behar da, esan dugun edo esan ditugun lokalik onenak izan direla gaur orain genituenak. Orduan, pentsaizue, ze nolako lokalak izan ditugun orain arte. Eta zer gehiago, hori, musika eskola, antzokia, eta... orain hasi dira, hitz egiten plan integral de kultura delakoa, eta, plan integral de kultura ez da ez egitea lokalak, desustatzea, saiatzea, ez utzi saiatzea, ez utzi bez sartutea, edo banaka sartutea. Zer, Eusko Jaurlaritzak hartutako, dekretuaren, aldarrikatutako dekretuaren arabera, tal, edo dekretuaren erruz edo ondorioz, edo aitzaki hartuta, dekretua hori aitzaki hartuta, ezin dugu klaserik emon. Orduan, zeratik, guk banaka ematen dugu klasiak. Banaka edo binaka, irakaslea eta ikaslea gela batian bertan bai dauz, baina dekretuak ez dau ukatzen hori egitea, zergatik ukatu digute. Ez sartutea berez, izan da sartutea ez. Eta hori ez du inor konprenditzen, ez amengoa eta ez inongoa. Laudioko bandaren kasua da famatua, osea, benetan, baina mundu osoan, banden mundu osoan daude harrituta amen gertatzen denarekin. Eta, sakundu egin da, edo airean, edo lau azetara geratu dira, hemen dauzen kulturai dagozkien ezak, ez? Bai, eta gero horretz interesgarria da, aipatzen zunean plan integrala, hor nola baitu orain, daude plan de kultura, udaletxe egiten eta horrela, eta zu jasotzen duzu etxean zuina, esaten daudela egiten prozesu parte hartzaile bat, ez? Eta orduen hori interesgarria da, hemen bakoitzak zer ulertzen dugun prozesu parte hartzaileaz, ez? Zen eta nola gauzak kudeatzen diren, niretzat parte hartzaile ez dakit izaten ari den, ez? Edo nahi duen horrela izan. Urrengo galdera zen, erakunde publikoen erantzuna nolakoa izan den, baina ez dakit azaldu zueneko printzipioz gainetik ez dakit sakondu nahi duzuen horretan. Noski. Erakundeek emandako erantzuna egokia izan da, zuen ustez murriztu du gehiegi jarduera, edo zer nolako ikuspegia daukazue horren inguruan? Eske nire ustez, zu daukasunean presupuesto kultural bat, inbertitzeko da, eta nik entzun dudanean batzutan, ez, gaude aurrezten, presupuesto kulturaletik, eta oso gauza erraro irutzen zaitori egitea. Zu partida kultural bat, herrian egiten diren ekintza kulturalen edo taldeen bermatzea, zea horren aktibidade bermatzeko.
Orduan, aurreztu ez dakiz zer, baina eske da inbertitzeko. Osea, inbertitzeko eta hori gero nolabait herriarentzat, herrikideei zerbait sortzeko, ez? Eta gainera azkenean erakunde publikoak gutxi egitea eragiten du guztiz herrikideen imaginarioan. Eta oso arriskutsua da, ze lehen ja alde batetik zeuden artistak edo ez dakiz zer, eta gero herrikideak eta orain distantzia horiek asko zere gehiago handitu dira. Eta hor dago pixkat egoitzek aipatzen zuen nola batzutan esjankitasun asko dagoen federalaren inguruan, gero hori askotan eramaten du galdetzera, eta zergaitik kobratu behar duzu egiten duzun lanarengatik, ez? Osea, azkenean publiko horretatik egon barko litzateke begirada bat, ze horrek dauka inpaktu bat zure herrian. Eta noski badagoela, bueno, plan de kultural bat izan beharko lukete gaur egungo errealidadeari aurre egiten diona. Osa, ezagutu zure herrian ze kolektibo dituzun, ezagutu kolektibo horien nagusiak joaten dira batez be honetara, gaztiek honetara, ez dakize honetara, ez? Osa, bermatu pixkat denen nolabait beharrak esango nuke. Edo interesa edo. Edo interesak, hori da. Eta erora berean programatzen duzu eta perspektiba batekin, ez? Osea, nola izan daiteke igual programatzea eta euskeraz agertzen jo. Ez dut esaten dan euskeraz izan bardanik. Baina esadu Euskal Herriko herri baten. Orduan agian euskara ondo legoken nonbaitetik agertzea programazio baten, adibidez. Edo begirada feminista bat, edo begira anistasunaren begirada bat, edo begirada polivalente bat, begirada garaikide bat, ez? Osea, begirada anitz batetik. Lekua ematen diona ez kulturari baizik eta kulturei. Ze ez dago kultura bakarra. Orduen, bai, badago lan bat asko egiteko nire ustez sortik. Osea, aztertzeko, ikertu, eta zure herriari bultzada bat emateko. Osea, aurrera egiteko herri bezala ere. Egoitz, agian gaude nolabait arreta asko zentratzen herrian, kasu honetan agian Laudion, agian soinu teknikarien ikuspegia zabalagoa da, ez? Marko handiagoa dauka, ez sektore bat delako, ez dakite sektore horretatik nola ikusten duzuen. Bai, nik ikusten dudanaz, azkenean erlazioa daukazu instituzioekin eta administrazio publikoekin, uste dutetan erak lehen komentatu ere, ez dagoela kulturaren inguruan inongo heziketarik, ez? Eta esan nahi dut, administrazioek beti bilatzen dute, dirua dago, dirua jartzen dute, eta beti nahi dute errentagarritasun bat. Eta kulturari errentagarritasun ateratzea ez litzateke ez da kontemplatu ere egin behar. Errentagarritasuna norbanako entzat izan behar da, herriaren txat, bakoitzak nahi duenaren txat, baina beti daukate ikuspuntua bueltatu behar dela. Udalari edo diputazioari edo zuk inbertitzen duzu diru bat eta bueltatu egin behar da. Eta hori nik ez dut inolaz ere konpartitzen eta uste dut hori dela ondorio bat, daukagun heziketa kulturalari buruz eta gure lanari buruz, ez? Eta egin diazun galderaren inguruan, niri askotan gertatu zait, esan dizutela lagunek edo kuadrillakoek, bilazazun lan normal bat, barkatu, eta gure industria bat, nik kultura industria bat bezala ikusten dut, eta orduan, zergatik ezin dezakegu izan errespeto hori besteen gandik. Hortik kanpo dauden guztien gandik. Teknikariak, adibidez, ikusentzunezko langileak, milaka kaleratzen egon ziren pasaden martxoan, duela urte bat eta piko, porque jendeak ez eukan kontratu erregular bat. Jende askok lan egiten du, egunez egun alta eman da. Orduan hor milaka kaleratzen egon ziren. Eta hemen adibidez du afekzen, kriston arazoa dago, eta izan du erreperkusio oso handia. Baina nork esaten dit niri gure sektoreak ez daukala industriak daukan garrantzia. Zergatik ez dugu hori parekatzen. Uste dudalako heziketa arazo bat daukagula gizarte mailan, kulturaren inguruan. Porque jende askok hobi bat bezala hartzen du musika jotzea edo horrelako gauzak, eta beraientzat hobi bat denez, eta zuretzat lan bat, uste dut hor dagoela kriston lana egiteko.
Apur bat gogorra egual reflexio hau, baina... Bueno, bakoitzak bere esparrutik. Ez gara etorri entzun nahi genuena entzutera, baizik eta esan nahi duzuena entzutera. Pedro, zure kasuan, aipatu dituzu hainbat oztopo erakundeen aldetik, nolako iritzia duzu administrazioen inguruan, ez? Bakarrik udalari buruz, baizik eta nolabait administrazio publikoek eman dioten erantzuna krisialdi soziosanitario honi. Bueno, administrazioak hemen Laudion eman duen erantzunari erantzuko diozu. Bueno, hemen, bueno, nik ez nuke desberdinduko publikoa edo erakundetik etorritako edo sortutako kultura edo herrikoia batazin bestea zarra ala ona denik. Ondo funtzionatzen badau, ona da. Baina pentsau behar da hori gu artista garela. Eta artista bati ezin diozu esan zer egin behar dauen. Eta nola egin behar dauen. Eta noiz egin behar dauen. Zeratik, berak baino, inorrez daki bera baino zelan egin behar dauen. Eta nola egin behar dauen, eta zegatik. Gu gara oso gurekoiak, nerekoiak. Gustatzen zagu egiten duguna, eta gustatzen zagu be, jendeari guk egiten duguna gustatzea. Eta haiek sartuten badute eskua, jai dugu. Sartu behar dutela, zea da. Dirua, berpisteko, bultzateko, eta guk daukagun patrimonia, ondare kulturala, mantentzeko. Besterik ez da hori egin behar. Orain hasi dira hori programa integral eta helakoan, zertako? Hor egiten dana, guk egiten ditugu, eta hemen gauzen, ja egiten dugu. Ezke egin behar duzu, ezke ez daki Facebook, hori ja egiten dugu. Inor, guk badakigu zer egin behar dugun, eta aldarrikatzeko eta jendea entera darila zer egin behar dugun, eta noiz egin behar dugun, noiz eta nun egin behar dugun. Eta egiten dugu. Haiek ez dakite egiten. Eta gainera, kanpotik etorri behar dire, guk esateko zelan egin behar dugun, kanpotik guk ze gara, umezurtze garela edo umezurtze gara, ez dakit zergatik egiten da hori. Ez que nik egon naz, hortan eta badak ez egiten da. Eta hortako ez da kontratatu, ez da enpresa bat kontratu beharrik. Guk badakigu, entzun, funtzionatzen duten elkartei entzuizu. Eta jakingo duzu, ze behar duten, nola egin daiteke haiek jorratzen eta egiten diren ekintzak, eta hortik aterako da zerbait. Eta zerbait ona, segurazki. Baina esaten artista bat, berriz esango dut, artista bati esaten badiozu, zer egin behar dauen, igual kontrakoa egingo dau. Edo ez dago egingo. Segurazki. Baina bultzatzen badiozu, ondo egiten dauena, jarraitzen eitzeko, ahalik eta ondoen egingo dau. Eta hor dago gakoa. Eta hor dago misterioa, ez dago misteriorik. Guk artistak egin nahi ditugu gauzak ondo. Eta ondo nahi izanik be, askotan, ez dira ondo urteten gauzak, bai? Baina hori da, hor dago gakoa. Bultzatu, entzun, eta dirua sartu. Eta azpegiturak egin. Claro, egia da hor, justo Laudion nolabait eraldaketa prozesu bat bizitzen ari dela, ez? Kulturetzea dago obretan, liburutegia tokiz aldatuko da. Osea, gauza pila bat mugimenduan ari dira. Eta normala da agian prozesu parte hartzaile bat martxan jartzea.
baina egin benetazko, nire ustez, prozesu parte hartzaile bat, non benetan entzuten duzu jendartaren beharrak, eta bueno, iristen zaren bakoitzan, danok ados egota zaila da, baina bueno, nolabait, benetazko entzumen bat sortu eta ikusi ze, bueno, ezagutu elkarte bakoitza, benetazko dialogo bat edo izketaldi bat sortu herriko elkarteekin eta herriko bestelako sortzaileekin ere, hau da, herrian gaur egun ez dago estantzaiotzeko espazio bat, osea, eurek ez daukate banda bezala, ni are gutxiago daukat espazio bat, proiektu bat aurrera atera izateko. Orduan, pizkat beharrak entzun eta hasi, parkean edo herrian toki ezberdinetan estrategikoki, aktibitateari bere tokia emoten, ez? Baina egiten baldin baduzu prozesu parte hartzaile bat, izan dadia benetan jendea entzuteko eta saiatzeko ahal den neurrian, esaten baldin badizute, bandako instrumentuak ez dutela alboan izan behar bero pila bat eta bero gailu pila bat eta hori egon bardera klimatatuta eraseatz baten eta akustika batekin, albadu zuentzun eta saiatu olako oinarrizko gauzatzuak, adibidez, aintzat hartzen, ez? Barkatu da, Aitor. Horren inguruan, biek komentatu dute hori kultura planen asuntoa eta guzti hori. Eta niretzat hori adibide oso egokia da ikusteko nola kontratatzen duten enpresa bat edo udalaren bitartez egiten duten hori eta elkartekin biltzen dira eta gero jasotzen dituzte datuak eta Excel batetan sartzen dute eta jazta da dirua sartza eta errentagarritasuna hau da dirua sartu datuak jaso eta bilera bat egiten dute elkarte guztiekin, baina zergatik ez doaz adibidez bandako entxegu batetara egun batean, eta ikusten dute nola funtzionatzen duen. Zergatik ez doaz ez dakin nora eta ikusten dute benetan nola funtzionatzen den. Hori ez da inoiz egiten, zuk zerbait ezagutzeko bizi behar duzu. Bilera batekin ez da, ordu bateko bilera batekin urtean behin, ez duzu ezer ezagutuko. Eta uste dut, beraien lana izan beharko litzatekela, murgildu horretan. Bueno, berez, atera dituzue nolabait, zenbait abia puntu, bestelako kultura kudeak eta proposatzeko, baina galdetu nahi dizuet, ikuspuntu orokorra aintzat hartuta, ea sumatu duzuen nazioartean edo beste esparru batean kultura tratatzeko eta kultura sustatzeko modu egokiagoa edo ez dakit egokiena, baina gogoko duzuena. Lehen aipatu dugu estatu frantsesaren, hemen off the record, aipatu dugu estatu frantsesaren kasua, ez dakit zuek ereduren bat duzuen buruan. Egia esan da, horren inguruan ez dakit asko, edo ez dakit beste herrialdetan, egian Argentinan egon nintzen antzesten, eta badakit zer nolako apresioa dagoen Argentinan adibidez antzerkiarekiko, baino ez dakit zehazki adibidez baldintzen aldetik, eta horrela ez nintzen, egon nintzen garaian ez nintzen iritzi sakonera nolakoak ziren baldintzak, edo nola kudeatzen zera hori, ez? Baina ni aurreko urtean egon nintzen Bartzelonan, eta hor oso interesgarriak ibiltzen zitzaizkidan, lan egin nuen arte komunitario proiektu baten, eta hor badaude Escuela de las Artes edo arte komunitario proiektu asko ez, komunitatetik jaiotzen dira edo komunitatearentzat bieretara, eta oso ez dakit oso planteamendu interesgarria dela iruditzen zait, ez? Pixket azken finean artearen erabilera komunidade bezala sendotzeko, ez? Sendotzeko, entzuteko apurtzailea izan dadin, eta orduen zentzurretan interesgarria egitu zitzen, Bartzelonan dauden la Escola de las Arts del Hospitalet, edo neurri berrian Xanfra dela adibidez Rabalen dagoen beste proiektu bat, de artes escénicas eta musika. Egoitz, lehen aipatu dugu estatu frantsesa, ez dakit azaldu nahi duzun estatu frantsesean dagoen eredua indarrean? Ez nahi sosa ditua, hori lehenik eta behin, baina, nik dakidanez, igual ez nago okertu egon daiteke, baina bertako ikuskizunetako langileak paroa edo diru prestakuntza bat jaso ahal izateko,
ez dute adibidez hemen egin behar duzulan urte batez, 4 hilabete jaso alizateko. Bertan kultur langileek edo dirua jasotzen dute urte osoan. Hau da, zuk 4 hilabetez egiten baldin baduzulan, gero egun horiek kontutan hartzen dizkizute urte osoan zehar diru sarrera bat jaso alizateko. Intermitance deitutakoa. Eta bueno, hemen Eusko Jaurlaritzak behin baino gehiagotan esan du artistaren estatutuaren bidez horrelako zerbait egin nahi duela, baina bueno, ikusi da pandemia garai honetan banatu dituzten hainbat 2 edo 3 diru laguntzen artean batetik oso zaila zela diru laguntza horietara orkestea edo? Orkestea, hori kondizioak betetxa eta bestetik diru kopurua oso txika izan dela. Duan nik uste begiratu beharko luketela, haien lana denez eta guk ordaintzen diegunez, beste herrialde batzuetako ereduak ezagutu, bertara joan, bertako agintariekin hitz egin eta hona ekarri. Ados. Pedro, zure kasuan, gutxi gara beraren aipatu duzu, bestelako keio tokikotasunetik abiatzen zara, eta aipatzen duzu, herriko beharrak eta funtzionamendua ezagutu behar dela lehenik eta behin, ezta? Bai. Ez dakit horretan sakondu nahi duzun, edo... Egoitz. Egoitzek zan duen arira, bai, barkatu. Bueno, hemen diru laguntzarik ez da izan, eta oso zaila zen aurkeztutea eta eskuratzea berez, eskuratzea be. Baina egia da, musika bandak ohitura edo historikoki daukaten komunitate historikoki oso historia luzea daukaten komunitatean, izan ere komunitate valenciana, hor erakundeek aurrezkitu duen dirua multiplikatu egin dau, biderkatu egin dau, laguntzak emoteko. Eta behin, konfinamendua akabo gala, hasi dira jotzen, bandek izan ziren protokola egin zutena, eta orain ja badagoz martxan, eta inoiz baino diru gehiago eman dizkiote. Zeren badakite, momentu latza direla, eta, arrezkitu dute dirue, ez du ezer egin, hor egongo da dirue, suposatzen da, baina ez dut uste. Adibidez, beste herrialde batzuetan, Alemanian edo Frantzian edo Erresuma Batuan kasu, antzokiak, zinemak, ekitaldietako eremuak itxita egon dira, baina dirua jaso dute. Hemen ez da hori gertatu. Adibidez, uste dut, lehenengo diru laguntza izan zela 1,5 milioi. Eta hori, zuk hori gero, hori telebistan eta aldizkarietan eta egunkarietan oso ondo sonatzen du, baina gero hartzen duzu eta satitzen duzu 1.000 euroko soldata bat 6 hilabetez eta zenbat da, zenbat pertsonentzako da. 200 pertsonentzako diru laguntza, eta zenbat jende dago lan egin gabe. Adibidez beste herrialde batzuetan, adibidez Alemanian, deklaratu egin zuten kultura como bien esencial. Hori hemen, ez da pentsatura egin. Orduan, hori izan dugu, nolabait, kontzeptu moduan, kulturaren kontzeptua izan da agian pairatu duzuen aldeetako bat, eta gero egon da, berez, modu zurrunean osasunaren kontua, ez? Orain kulturaren mundutik aldarrikatzen da kultura segurua dela, ezakite horrekin bat egiten duzuen edo zenolako ikuspuntua duzuen horren inguruan? Nire ustez bai.
Osea, bada beste alderdi bat egunerokotasunekoa eta bermatu behar da segurua izatea, eta horretarako sanidadedik edo dana delakoa, neurri batzu jartzen die, ventilazioa, maskaria gauza bat beste, eta betetzen dira. Sektore edo arte disiplina bakoitzean, modu baten edo besten, baina nire ustez erantzuna da, baietz, gainera ikusi da, ikusten ari da hainbat kasuetatik tiraka posible dela kultura egitea, kultura egitea eta kultura seguru egitea. Ez dela beste ezer baino inseguruagoa, edo hori da behintzat nire uste pertsonala. Baldintza baten, aldala. Zuke goitz, bai Borubion zein soinu teknikari lanetan, ze ikusi duzu? Bai, nik Amurrioko antzokian egiten dut lan gehien bat, eta tokatu zait lehenengo pertsonan bizitzea kultura segurua dela. Porque jendea maskeriarekin dago beti, sartzeko eta irtetzeko protokoloak oso zorrotzak dira, jendea ez da pilatzen inoiz ere ez. Hau da, ez da ez metro, ez hegazkin, ez da horrelako leku bat. Eta nik uste, gainera, uste dut abenduan atera zirela Espainiako gobernuaren datuak, eta portzentai oso bajua kontagiatu egin zela kulturan. Beraz, ez dakit zergatik ez diren aforoak handitu, eta horrelako gauzarik egin. Pero zein da zure iritzia? Bueno, nik enoke esango kultura segura nik, baizik eta aktivitateri seguruna dela. Baldin eta hartu beharreko neurriak hartzen badia. Orduan, eske seguro, eske ez dago eztabaidarik. Zergatik da segurua jotzen badu banda municipal batek, esan gura dut, pagatuta dagoena, arrodez aurretik, jotzen badau, eta musiko ez profesional, entre komilla artean, batek jotzen badau, ez da segurua. Hori sinesgarria da. Eta batek seguru sinestu egin da. Orduan, eske hau da, hau da eztabaidatzeko, urte oso bat. Gure kasuan, zen dekretua zen, las actividades músico-vocales o los estos músico-vocales no profesionales, komilla artean, ezin dute jo. Orduan, zein da profesionala? Adibidea jarriko dut. Zuk ezin duzu kontratatu hortik agertzen den edo esaten dauen doktor osagila dela agertzen den edo zein. Ez? Doktor izan behar du. Ez? Titula izan behar du. Hortik, alde hortatik bada profesional. Baina bestetik kontratatzen baduzu edo zein titulu barik baitare profesional. Zelan egiten da hori? Non dago zentura? Non da? Bai, muga profesionaltasunaren eta profesionaltasun ezaren artean ez dela bateria. Oize. Prekarietataren ondorio bat. Oize. Profesionala izateko egon barzara altan... Nola ziurtatzen duzu zu profesionala? En el régimen de artistas. Claro. Eta, claro, nork egin dezake hori. Zenbat ingreso izan behar dituz urtean, autonomo egiteko eta regimen horretan altaz egoteko. Hori prekarietatearen, hori. Claro, nire kasuan adibidez, ni konpainia baten kontratatuan nago, orduan nahi ez Donostira mugitzeko askotan ez dut arazorik izan. Claro, esken etza esan, nik aldet, baina, sin embargo, nire albokoak aldiz ezin du. Eta nik, esan ni baldintza baten negoena, batez be, hori, laborala, kontratupean eta gauzat beste, baina ez nire laguna esalako ni bezain beste profesionala. Bakoitza gure lana pertinentea da espazio eta uneko marko baten, ez? Orduan ez zan kontu, oso burokratikoa, ez? Guztiz. Zen eta profesionala ez profesionala bai, eta zuk esaten duzula autonoma pagatzeko gauza bat beste, are gehiago aurtengo situazioekin, kontzo, gatza, ez? Bueno, eta apur bat orain utziko dugu alde batera, edo ez, erakundeen papera, ez? Eta, itxe egingo dugu berez, amaitzeko
kulturaren garrantziaren inguruan, ez? Egon ginenean itxialdian kultura izan zen segulako taula, ez? Ez itotzeko, isolamenduan, ez itotzeko itxialdian, baina horrek ez du islarik izan prekarietatearen amaieran edo artisten bizi baldintzen hobetzean. Orduan, erakundeak alde batera utzi gabe, nola aldarrikatu kultura, zein da bere tokia eta zein da garatu behar dugun kulturaren kultura. Hau da, nolako harremana izan behar dugu herritarrok kulturarekin, gure esku dagoena behintzat egiteko mundu prekario bat izan ez dadin. Galdera zaila, Bai, klaro. Bai, eski monopolizatu dugu asko, ez, konbertsazioa hor, erakunde publikoak eta gauza bat beste. Ez dakit, kultura izan behar da jendartearen beste oinarri bat, hezkuntzaren berdintzu, osasunaren berdintzu, garatu behar dana, eta azken finean, nire ustez, arteak eta kultura jartzen gaitu asko pertsonak izatearen tesitura horretan. Eta pertsona eta presentzia eta geure emozioekin konektatzen gaitu, geure osotasunarekin, kulturak hausnartzera eramaten gaitu, hastera eramaten gaitu, aurrera egitera pertsonak bezala, ez? Osea, nire ustez, Katalunian irakurtzen nuen bezala horako mani handi baten ostean, ez? Un pueblo sense kultura es un pueblo sense futur. Osea, zuk ez baldin baduzu zure kultura elikatzen zure herrialdean, zer nolako etorkizuna espero duzu zure herrikidengan? Bada empatia garatzeko bide bat, begirada kritikoa jendartea edo jendea sentikorra izateko modu bat, bada jendean, ez dakit, bere emozioen eta barne prozesuen inguruak hausnartzeko tresna bat, bada bizitzari beste dimentsio batzuk ematen dion zea bat, bizitzan gertatzen diren gauzei milaka irakurketa eman aldion tresna bat da ere. Orduan, bada, azken finean hori, jendarteari garatzeko eta hasteko, edo garatzera eta hastera eraman aldion erreminta bat. Eta askotan ere bai, bada provokatiboa eta bada sortzen ditu gauza asko. Eta hori, pixkat, nire ustez hor dago kulturaren, hor da kulturaren lana, ez? Eta funtzeskoa da, hor eskoa sartzea behingo, zeren eta jendeak galtzen ari du ohitura, kultura sortzearekiko, kontsumitzearekiko, kontsumitu hitza igual ez gehiagik gustatzen, ez? Baina bai kultura, baina egia da mundu, moneda mugitzen dugula etengabean, orduan hori ere momentu baten azaleratu behar da, ez? Baina hori, ze gure irudimena eta zer lotzen dugun kulturarekin, eske dauden ohiturak oraintze bertan dira oso eskasak, ez? Orduan, bidea izan beharko litzateke jendeari gerturatu berriz ere, ekintza kulturalera, erakutsi zer dan artea, eta horretan ezitu eta ezitu txiki-txikiak garenetik. Eta horretarako, ez dakit, artearen eskolak edo, ez dakit, proiektu bat abiatu hori bideratu alizateko modu baten edo besten, ez? Egoitz, zure kasuan, nola ikusten duzu, zein da kulturaren rola eta nolako harreman izan behar dute herritarrek horrekin? Pues nik uste dut, ezinbestekoa dela, alde batetik. Baina uste dut ere bai, oso mugatuta dagoela, azkenean kulturak, azkenean zuk zerbait jasotzen duzu, ez? Bai, musika, antzerkia, dantza, irakurketa, kuadro bat ikustak, zuri hori emozioak sortarazten dizkizu, ez? Eta uste dut horrek nolabait ere bilustu egiten zaituela, hau da, zu basoaz antzerki bat ikustera eta zuk aurre ikuspen batzuk dituzu, pentsaera bat, eta antzerki horrek ikusteak dena botaldizu atxera, hau da,
jarri alzara pentsatzen, zuk pentsatzen duzunari buruz, hau da, ez dakit, hausnarketa bat egin dezakezu, zure bizitza ikusteko moduari buruz. Eta uste dut, horren kontra batzutan guk ere mugak jartzen ditugula. Eta are gehiago, hori instituzioetatik eta uste dut horregatik ez dela inbeste zabaltzen. Porque izugarri pentsarazten dizu, kulturak, hori, gauza ezberdinak ikustea, gauza ezberdinak entzutea, eta hori norbanakoei buruari ematea da, eta buruari ematea sortzen dizu. Eta orduan, dut ez duela interesatzen hori, norbanakoek askunde hori izatea. Ez dakit, azaldu nahiz. Azaldu zara primeran. Pedro, zure kasuan, zelan ikusten duzu plantatuteko galdera? Bai, nik jasetzen egaren momentu honetan edo egera honetan, jendea ilusina galdu dauen momentu honetan, jendeak iparra galdu dauen momentu honetan, eta hau berpisteko zeo zer egin behar den momentu honetan nik uste argizia da kultura. Eta gainera, kultura barik inoiz ez gara izango libre. Eta horrek badakite. Baina behar dugu kultura inoiz baino gehiago. Da argizia. Dagoen argi bakarra. Ez dago besterik, jendea ilusio barik dago. Argia berda, argia, ilusioa. Eta kultura hori da, ilusioa. Ilusioa dana positiboa, bere negatiboa. Baina hori momentuetan musika negatiboa igual alde batera utzi behar izango du. Eta oso ona da, eta oso politxe, baina nik ustek argia behar dugula. Eta ez badira enteretan galduta gauz. Jaizu, kultura behar da, inoiz baino gehiago. Bai, gainera, osasuna zainbeste hitz egiten den une honetan, kontzo, sustatu osasuna kulturaren bitartez, eta osasunare bai da osasun psikologikoa. Eta ez dugu bakarrik eraman behar musuko bat ez kontagiatzeko, baizik eta egin behar ditugu gauzak ongi sentitzeko pertsona bezala. Eta horregon daiteke artearen funtzioa, ez? Eta nire ustez azken finean artea jarri behar dara bai jendaren esku, eta hau da jaitzi hegemoniatik, jaitzi ez dakit zerutik, zeren eta askotan ematen du, guk egitutugula gauza estrapto, guazek ez dakit zer, baina nire ustez ze komunidadaren erreminta bat da, hau da, antzerkia, musikak, badira erremintak, jartzen zaituena horizontalki besteari begira eta lan egiten. Osa, zuk ematen diozu bakoitzari musika instrumentu bat, danek parte hartu dezakete, gauza koral baten. Hori zugarrizko indarra dauka komunitarentzat, edo antzerkiarentzat berdina. Eta ere egiten dizu egon basarela hor une horretan, ze ez baldin baduzu ematen zure nota, edo ez baldin baduzu botatzen zure esaldia, badodana pikutara, eta gian zenokan minutu bateko gauzatzu bat, baina egon bar zinen hor. Orduan jartzen zaitu komunitatea izateko erreminta oso egokia, zen eta presentzia, kontzentrazioa, eta gauza pila bat lan ditzazkezu olako, arte ezberdinen bitartez, gauza koralak direlako askotan, eta implikatzen duelako behar duzula teknikoaren laguntza, behar duzulako, igual margolari baldin bazara, jakin behar duzu non erosi zure retratua, non erosi zure kuadroa margotzeko kontuak, edo noren gana joan ez dakiz ere eskatzeko, da, komunitate ezala aurrera egiteko eta garatzeko espazio bat. Horizontalean jartzen zaituena besteari begira eta bestearekin izaten. Bueno, uste dut nahiko sakonki landu dugula gaurko gunean pandemia eta kulturaren harremana. Agurtu baino lehen, ez dakit zerbait ahaztu dugun, zerbait geratu den tintontzian eta mai gainean jarri nahi duzuen, edo gaurkoz, bukatu txatemain nahi duzuen eztabaida. Nire aldetik eskerrak emon gonbiteagatik, eta holako solasaldi bat irekitzegatik, beraiekin hitz egiteko aukera izategatik, eta entzuteko aukera izategatik. Hemen herriko jende txikia gara, eta edo aiaraldeko jende txikia, orduan oso interesgarria iruditzen zait espazio irekitzea, eskerrak emon, eta jendeari animatu bihar faktoriara etortzera, poesia zaurienek endu liburuaren aurkezpenera. Polita, intimoa eta izangoa.
Mil esker Nerea. Zegite goitz eta Pedro zeo zer utzi dugun tintontzian? Ez, nik uste, bueno, gai anitz jorratu ditugula, eta hori, nire partetik ere eskerrak eman gonbidapen honengatik, horrelako mai inguruak sortzeagatik, eta aurrera jarraitzeko. Mil esker goitz. Espero dugu buru bi olazter iregita ikustea ere. Datorren larun bat, ostiraleta larun batean. Eberto, badaukagu... Spam. Badaukagu hori txordu bat, ikusleentzat. Eta Pedro, ez dakit azkenengo mezu bat bota nahi duzu? Ez, gizeborik ezea dandana esan dugu. Bueno, hori esan da horiena, eskerrak eman konbitatzearen, eta, bueno, eta gainera, euskaraz berriz berbaitzeko aukera ematearren. Mil esker zuri, Pedro, eta gainera alegina egiteagatik. Eta, mil esker nola ez gonbidatuei, eta kamararen bestaldean egon direnei ere, publikorik gabe, azkenean ez dabedak ez lukelako zentzu askorik izan. Esan dakoa, mil esker eta urrengo itxordura arte.